Arratsaldeon ikus-entzule guztioi landare errugbi zelaitik. Gaur hain zuzen ere azaroko azken eguna dugu, eta azaroko azken egunean landarek itxura lokaztua eta txuria baino gehiago beltza. Nik ezakit asko inglesez, baina inglesez esaten omen da black. Gaur beltz xamarra, bai eguraldia eta bai zelaia. Oraintxe zelairatu dira bi taldeak, hain zuzen ere Espainiako maila nagusiko, ohorezko Heineken ligako, 9. jardunaldiko norgehiagoka jokatuko da landaren, eta horixe eskainiko dizuegu hemendik landaretik, lantalde osoak, zerbitzu teknikoak, ordenagailuarekin urduri eta batzutan estresarekin, Juan Iraola, kamarakin zuen irudiak ikus ditzazuen Juanjo Garmendia, Nekane Galartza argazkitan, eta Iñaki Arizkorreta ordenagailuarekin, epaila ere zelaian da. Beraz, laster batean ekingo diogu gaurko partidari. Laster emango dizkizuet, talde bien 15-koak, Hernanik egingo du hasierako sakea esango genuke, eta epailea Mark Riberak horrek emango du hasiera. Oantxe bertan jarriko du jokoan Hernanik, momentuz txuriz jantzita, zelaian gaur magina bat lan izango dute bai jokalariek bai epaileak, elkar ikusteko, baina gehiago ezagutzeko ere, pixkanaka zelaia lokaztu egingo baita, irudietan dakusa zuen bezala. Hortaz, 9. jardunaldiko Hernani alde batetik eta Valladolidko Salvador taldeek ekin diote norgehiagokari. Lehen minutu handi betetzear, erasoko ostikadatxoa Hernanik eta antxe putzu ederrean, guzti hasiera batean Valladolidikoek hartu dute baloia, baina aurrera pasea dirazi du Mark Riera epaileak. Hain justu, azkeneko norgehiagoka Hernanik jokatu zuena, hementxe izan zen landaren, eta gaurko antzekoaren antzekoa, eguraldi euritsua lokaztua zelaia azkenean, Espainiako Valladolideko talde baten kontrariko da gaur, El Salvador, aurrekoan, azkenekoan, bai etxean jokatutako azkena eta bai Heineken ligako azkena, Espainiako Valladolideko taldea. Gaur, El Salvador, sailkapenean bi taldeak dira lehen postuetan, bai Quesos, Entre Pinares eta bai El Salvador. Orain pasean utz egin dute Hernaniarrek, hala ere, Valladolidekoen zelaian dihardute jokoan, uztartze ireki partidan magina bat gertatuko eritako batean, eta Hernanik jaso du baloia, Hernanik hartu du, ostikadatxo erasoan, ezker eskuin egaletik esan nahi genuen, Urume Arrekaren aldetik, eta pentsatzen dut garrantzia handia izango duela talde bakoitzaren prestakuntza fisikoak, talde bakoitzaren egokitzeak zelaiari, berez biek dute zelaia berdegune naturala dutenak, Pepe Rojo Valladoliden berdegunea belarrakin duelako, eta landaren badakizue, hala dela. Eskasera bidali dute Hernaniarrek zelaiaren erdi-erdian, markagailuaren aldetik, denok badakizue, askok behintzat, Hernaniko zalea zaretelako, Urumea ibaia, ondo-ondotik pasatzen dela, eta, momentuz ez du arrisku handirik gainezka egiteko, baina beti dago hor suspentsean, euria baldin bada, euri horren kopurua handia baldin bada, ibaiaren maria handia baldin bada, gainezka egiten du tarteka, baina gaur, ez da lakorik gertatu eta jokatzeko moduan da. Gainera esan behar dugu, partida honen aurretik,
23 urte azpiko norgehiago jokatu dutela, Hernanik eta El Salvadorrek, eta zoritxarrez Hernanierrek huts eta 36 galdu dute. Azkena hemen jokatu zutenean Kesosen kontra irabazi zuten, emaitza oso estuarekin, baina gaur behin galdu egin dute Hernanierrek 23 urte azpikoan. Tira, partidari dagokionez, El Salvador da baloiaren jabe, putzu-putzuan, eskura jokatu dute aurrelariekin, tartetxoak egiteko, talkaren bidez, berriro uztartze irekia, orain Armailaren aldea honetan, eskura jokatzea erabaki dute. Gaur eskura jokatzean asmatzen duenak ere, izango du ziurrenik baloia jabetzea izateko aukera. Orain defentsako ostika da Espainiarrek, atzealdean ongi jasoa Gibeleko jokalariek, Hernaniarrek esan nahi genuen, laizter emango izkizu gama bostekoak, etenalditxoak gertatu bezain pronto, norgehiagokan, Ibaiaren aldean dira jokoan, orain Hernanik hartu du baloia, bera da jabea, eskura jokatu du zelaiaren erdi-erdian, eta baloiari bikain eutsi ondoren, ez zuen orain taldekiderik ezkerraldean, eta berriro, uztartze irekiak, Santiago Muñozek, irekidu eskuinera baloia, aurrelarien jokoa izango da segurazki partidaren, ez dakite, 150 behar bada bai. Olako eta ola gertatzen delako. Oso ongi jaso du Valladolideko jokalariak goitikako baloi hori, eta orain aurrelariekin, zunpaketaren bidez, tartzea bilatu nahian, baloiaren jabetzari eutsi, eta Petoio Ramos uztartze erdiak bere eskuinera zabaldu ondoren, orain bikain eutsi dio baloiari Escobarrek, uztartze irekia eragin dute Valladolidekoek, eta orain berriro aurrelarien bigarren fasean, esan nahi dugu, zehatuko dira metro batzuk aurreratzen. Hori izango baita gakoetako bat, Hernanik lapurtu du baloia, eta defentsako ostika da, zelai erditik, Albora. Antxe ikusiko duzue irudietan, txintxua hotela, Hernanin dagoen txintxua hotela, Adarra hornidurak ere, Aitona kafeak, Fairfire, Gipuzkoako Diputazioko babesa, orain Gipuzkoak Kirolgi, hoiek beste, izan ditu Hernanik babesle aurtengo denboraldian. Ea alboko sakea, oso ongi jaso dute erdialdean, erdiparean, Ilarraren erdiparean, Valladolidekoek, momentuz, partido hasi zenetik 8. minutua betetzea, 8, 9, hor inguruan, eta dira, Valladolidekoek defentseko ostika da goitikoa jo dute, baina ez dute lortu baloia ateratzea, orain bai aitzitik Hernanik, lurrean dute ala ere baloia, ea nor jabetzen den, guk zorionez ikusi ahal izango ditugu batez ere Valladolidekoen zenbakiak, eta horren bitartez giatxo bat izango dugu jakiteko zen jokalarik zein den. Orain goiko jokoa, zangoko jokoa, eta Albora baloia. Aprobetxa dezagun, bi taldetakoen 15 emateko. Silver Restore El Salvadorrek, honako lehen lerroa atera du, Juan González, Vicente Del Hoyo, eta Nicolás Manuel Jurado. Bigarren lerroan, 4 eta 5, García, Jorge Manuel García, Michael Water-Fitton, hirugarren lerroan berriz, Giltza Zortzia, Stone Filiska Teu dugu jokoan, eta ezkerregalean Jordo Robin Wainwright, eta 7 Ignacio Martín. Uztartze erdia, 9 zenbakiarekin, Pelayo Ramos, eta Gibeleko lerroan, joko zabaltzailea, Martin Dutoit, ezkerregalean 11rekin Daniel Mañero, erdietan 12rekin Jonathan Simon Luca Carter, 13rekin David Barrios, eskuin egalean 14rekin Ignacio Escobar,
eta gibelean 15 emakerekin Liam Patrick Frismont. Eta ordezkoen eserlekuetan, Bebe Smith, Leandro Nicolás Mozniak, Andes Orlando Álvaro, Pablo Ercuaga, Gerardo de la Llana, Pablo Medina eta Miguel Lainz. Ikusiko dutzen bezala, 15koan, hasierako 15koan. Bueno, izain bereziak badira, atzerritarrak, biztan da, eta gero aipatuko ditugu, nongotarrak ditugun zenbait jokalari. Salvadorrek irabazi du, uztartze bildua, markagailoaren aldekoa, eta orain ies egitea lortu dute, Zangoz erasoko jokaldian, agetaraino ia ailegatuko da. Bueno, defensa polita egin da, baloia jaso berdegunetik, baina plakaje gogorra Valladolidekoek, eta arrazak izango ditu Hernani baloi hori urruntzeko defensan. Momentuz, uztartze irekia, Hernaniren ensegun marratik dozena bat metrora, baloia irabazi, nola edo ala baloiari eutxi, eta orain ea nork ateratzen duen baloia, eta Zangoz urruntzeko aukera duten, bai, motzean, eta eskuin egalean, Valladolideko ez dago, Hernanik berki jaso du, eskuin egalean, Anar Zelosik aukerrez gode, zeia koloreak ere galdutu dauzkagu, zelai erdian jokoa, erdian, Valladolidekoek baloiaren jabetzan, ezkerre galera. Ezkerre galean zulua egin dute, eta baita ies egin ere, hasiera batean behin, 22 metroko lerroraino ia, baloia Zangoz motzean, eta lehenago adierazia du epaileak, aurrera pausea. Beraz, uztartze bildua izango da, han Urume aldean, ikusiko duzuen bezala, baditugu beste babesle garrantzitsu batzuk. Lizarra kanpina, jende desente juten da hemen Hernanitik, eta baita Euskal Herri osotik ere, kanpin jatorra, euskaltzalea, gero espora lantegia ere, Prosaki Arm eta Arizeta eraikuntzarako eta beste gauzetarako hornidurak banatzen dituen Arizeta Big Bat lantegia, uztartze irekia, errekaldean, eta zigor kolpe frankoa Hernaniren kontra, eta non Hernaniarren zelaiko ensegulerrutik, 22-25 metrora hor nonbait. Eta Valladolidekoek eskatu dute berriro uztartze bildua. Laizter argia beharko ditugu, baina naiz eta Juanjo Garmendiaren kamera ona eta kalidade handikoa izan, argiare beharko da, biztan da. Momentuz, baloiaren jabetzan El Salvador da nagusi, eta jokoan ere gehien bat Hernaniren zelaian dihardute Espainiarrek. Uztartze bildu hori bizkat biratu da, baina lortu dute eskura irekitzea, orain Zangoz erasuko ostita da, eta albora, baina lehenago zigor kolpea adierazi du nonbait Mark Riera epailea. Hain justu, aurreko uztartze irekian izan den pare horretan gertatu da zigor kolpea. Bueno, eta ez dugu esan Hernaniren 15koa, bada garaia, pixka bat errex ezagutzerik ez badago ere, Marcos Ormazabalek eta Rafael Arretxeak eman dizkiguten aktetako 15koen ari gara, jakina, epaileek partida hasieran egiten dituzten aktetatik ematen ari gatzezkizue 15koa, El Salvador biken jaso du baloi hori albukoan, eskasean, gibelean, atzean, eta horren bultzaka metroak egiten eta ensaioa. Partiduko lehen ensagua aurrelarien bitartez.
hain zuzen ere, 13. minutuan. Eta aurrelarien bitartez eginiko denez, hori sekretatuko zaigu partidaren gehienetan, aurrelariek egindako ensaioa. Ea honek aukera ematen di Espainiarrei, beste bi tanto lortzeko aukera. Gogoratuko dugu, El Salvadoren kontra, Kesos azkeneko partidan Valladolidko taldeak Valladolidko Kesosek ere irabazi egin zuela. Sartu du, agetartaratu du, agen artean pasatu baloia, beraz, 7-5 Valladolidkoak aurretik 14. minutuan. Esan dizudan bezala, Valladolidko Kesosen kontra huts eta 52 galdu zuen Hernanik hemen Landaren bertan. Orduan Kesosek nagusitasun ia esango nuke osoa lortu zuela eta baita 8 ensaigu egin ere. Espero dezagun Hernanik buelta eman ahal izatea, erantzutea fin, baina orain ere bikain hartu dute erdiko saketik jasotako baloia eskura, eta baita zigor kolpea eragin ere. Ez bolígrafo. Ez bolígrafo. Zaparra da, orain ere, ezagit zauruten hasiko zuen nekane euria goizean. Amarrak aldera hasi du Hernan ingurunetan, da pensatzen dute Euskal Herriko leku askotan. Eta etengabe ari du euria, gaur behin eta orain zaparra da, ezagit izan, gozoa, mardula, edo kantxatxua, edo zer adjetibo erabili, baina guzikira, ez gara, guztiko hemen, egia esateko osperoa temperatura ez da inotza, horri eskerrak, harinduko da jokalarien egoera. Kontua da, El Salvadorrek orain ere primeran jaso duela, hartu duela, harrapatu duela baloia alboko sakean, eta defentsa indartxo egin arren, Valladolidek aurrera egin du, 15 metro, 20 metro, ezkerrera zabaldu eskura, erdiak David Barriosek jaso du hasiera batean, pasea, eta orain lehen aurrez zigor kolpea erakutsia zuen epaileak, eta horixe adierazi du orain. Aprobetxatuko dugu momentutxoa esateko Hernaniren 15koa zein den lehen lerroan Arroinak, ezker Arroina Eneko Noriega, batarekin eskuin Arroina Patxi Eguren, 3 zenbakiarekin, eta aztalkaria orpokatzailea Iñaki Otxotorena. Bigarren lerroan, 4 zenbakiarekin gaur astapenetik Ostar Astarloa Bizkaitarra, eta 5arekin Tomas Lepegi. Eta 3. lerroan, 6 zenbakiarekin ezkerregalean David Pelaz, 7arekin Kepa Mijangos, eta 8 giltza Iñaki Otaegi, 9 Uztartze zabaltzailea Santiago Muñoz. Eta Gibeleko lerroan, joko zabaltzailea Pello Pérez, erdi eta ezkerregalean 11arekin Mikel Bidegarai, Lapurtarra, erdietan Matin Collado Erraniarra eta Igor Etxeberria Pech zenbakia 13rekin, kapitaina gainera, eskuin igalean 14 zenbakiarekin Bederen Anartz Elosegi, eta Gibelean 15 zenbakiarekin Erik Goñi. Ordezko eserlekuetan, Ugaiz Otaño, Einar Arratibel, Lander Meaza, Jose Luciano Abezia, Mikel Imaz, Gorka Igartiburu, Franco Di Filippo, eta Beñatarizeta, Franco Di Filippo, hauek bie behintzat, eta Mikel Imazek ere, eta Abeziak ere alaber, astapenetik jokatu zuten Kesosen kontra.
Baina aldaketak egin behar direnean, hor daude entrenatzaileak Patrick Polidori, Hernani garren aldetik, eta Valladolideko El Salvadorren entrenatzailea Juan Carlos Pérez. Momentu 7-8, partida hasi denetik 19. minutua ere bete da, gogoratu 13. minutuan aurreratu dela El Salvador markagailuan, ensaigu egindate gero horren transformazioa, hortaz, 7-8, aitzinetik, Espainiako taldea ikusiko duze irudietan, eta ez dakite ze ikusiko duzen, guk hemendik oso garbi, uzartze bildua den gunean eta elkartzen direnean, sekulako lurruna sortzen da, hotz eta berai duten beroarekin nahastuz, eta ikusiko duzu, laino hori. Guk esan dugu ez duela hotza hondirik egiten, da hala hotza ez da, baina gorputza bero eta kanpoan freskoa dagoenean, hor dakustazuen bezala, horren garbi ikusten duzu irudietan, lurruna sortzen dela, bero eta izerdi lurruna, bultzaka Valladolideko El Salvador, eze ulerrutik oso hurbil, eskura jokatu, eta hortxe izan da ezkerre galeraino irikitzeko, baina zorionez Hernaniarrek baloia hori eskura lapurtza lortu dute, eta orain baloiarekin Fitzmons, baina hor uzartzi irekia lokaztartean ea zeinek ateratzen den baloia, ustez Espainiarrek, Valladolidekoek, oain ez zidazu galdetu zeinek atera duen, eta hor diardu jokoak ezkerre galean, eta eskura jokatzen ari dira talkak eta zunpaketak egin asmoarekin Valladolidekoak. Eskura bai ezkerretara ireki, eta baita orain ere, Laster zangoz eraso kostigadatxoa, eta han zikera belarra badute, lokatzi gabea, eta nik uste dut garbitzeko ere politia izango zela. Kamiseta garbitzeko. Hortaz, esan dizudan bezala, ligako azken partiduan Valladolideko taldearen kontra jokatu zuen Hernanik, galdu, eta ondorioz, jokatutako partidu guztiak 8 alegia galdu egin ditu Hernanik, eta biztan da hori horrela izanik, ez dutu behar hortzak, ez dutu behar buruko hotza, eta nola edo ala puntuak batzen hasi beharra dut Hernanik, gaurkoa espaldin bada ere oso aproposa. Batzen puntuak esan nahi dugu, Hernanik jokatutako 8 norgeok galdu egin ditu, eta aldiz El Salvador taldeak, Silver Storm El Salvador taldeak, jokatutako 8etatik 6 irabazi ditu, bat ere ezberdin du, eta 2 galdu. Hernaniri dagokionez 8 galdu, eta puntuei dagokionez, tantoi dagokionez esango dugu, egindako eta jasotako tantoak alderatuz, 223 negatibo ditu Hernanik, eta El Salvadorre berriz, positiboan 85 ditu aldeko. Horretan ere, aldea bada, izan da, eta gehigarrezko puntuak, El Salvadorrek 29 puntu ditu, eta Hernanik lortutako gehigarrizko puntuengatik 3 puntu ditu, beraz, nahiko momentu esan genezake arlo horretan. Aurretik, 11. postuan, Hernanik Burgosko taldea du, Colina Clinic Ubu taldea, Burgoskoa. 8 jokatu, 1 irabazi, 1 berdindu eta 6 galdu. Eta 7 punturekin da
sailkapenean. Badoa Valladolideko jokalari handi hori, baina albora eskasera ateratzea lortu du Hernaniko defensa. Esan dugun bezala, orain arte behinepen, gehienen bat Hernaniren zelaian ari dira jokatzen Valladolidekoak. Hor ikusi duzuen jokalaria eskuin egalera irteten, 15 zenbakia, Valladolideko jokalaria handi hori, Liam Patrick Fitzmond izan da. Orain, 22 metro eta enzeugu lerroko erdialdean, atera dute Valladolidekoek eskasa, Deloio gain zuten ere, baloia bikain jaso, eta orain uztartze laxo bat osaturik, saiatuko dira Puzelakoak, baloia ez eramaten, baina, zorionez, zigor kolpea adierazi dio epaileak, Valladolideko talde jokalari bati, Mark Rierak epaileak. Zorionez, momentuz behintzat, itxolargia arintzeko asmoarekin, armaietara baloia, da ea nor zein ez duen jotzen, ikusleak borrokan. Egi esan, gibelean ere, jokalari handia ditu Valladolidek, oain ikusi duzu baloia ematen 14 zenbakiak, hain justu ere Ignacio Escobar, eta bien bitartean, alboko sakea, eskasa, Iñaki Otsotorenak, aterako du, jarriko du baloia jokoan, Hernaniren zelaiko, esango genuke, 25 metro aldera. Oain eskura zabaltza ere lortu dut Hernaniarrek behingoz, baina ez dago eskura jokatu eta gauza nabarmenik, gauza dizdiratsurik egiterik gaurko egoerarekin. Zaparra da geuriak goian behian diardu, euriarri du noiz nahi eta edozein momentutan, noiz nahi edozein momentutan berdina dira. Edo non esan nahi genuen, baina Hernanin gaudenez, Hernanin. Eskura jokatzen ari dira Valladolidekoak. Eta baita eskura zabaldu ere eskuin aldea, baina ez da ona izan pasea, eta aurrelari jaso behar izan dute baloia Michael Walter Fitonek, bostak. Baina baloia rekuperatu dute, baloia berreskuratu dute Hernaniarrek, eta orain baloia tinko jaso arren Puzelakoek, 14ak Escobarrek laguntza eman du, saiatzen ari dira defentsa egiten, baina aurrera pasea egin du Valladolidek. Esan dizuegu, lehen postuan eta denek talde guztiek 8 jardunaldi jokatu ondoren, Quesos Entre Pinares Brak taldea da, 34 punturekin, beraz 5 gehiago ditu, gaurko Hernaniren kontrario baino, El Salvador baino, 3. lekuan kokatuta Alcobendas, Madrilgo taldea 28 punturekin, eta puntutara berdinduta Gipuzkoako beste taldearekin, Anpo Ordizia Rubi elkartea, esan bezala 28 punturekin hau ere. Eta beheratxeago, 5. postuan Kataluniako San Boiana taldea, 23 punturekin, Barcelonako taldea, Barcelona izena du, 22 punturekin, Kataluniarreko elkarren ondoan, eta 3 puntu gutxiagorekin, 19rekin Zientzias Cajalsol taldea, 7. postuan, 19 punturekin Alaber, Aldro Energia Independiente taldea, Santandergoa, 9. Bazko Rugby Club, 11 punturekin, 9. postuan, eta 10. postuan Cisneros Madrilgo taldea 9 punturekin. Lehen esan bezala, Burgos eta Hernani dira azken 2 postuetan, eta txarrena da Hernanik baino 4 puntu gehiago dituela Burgosko taldeak. Ubu Colina Clinic. Hori sailkapenari dagokionez, beraz, nik esan gabe ere, arrisko handia du Hernanik hor beko zuluan jarraitzeko. Egia da,
partida pare bat edo hiru, hortxe izan dituela Hernanik irabazteko moduan, baina momentuz behintzat garaipenik ez. Aurreko egunean ere esan genuen, eman genituen estadistikako kontu batzuk, eta laizzer ekingo diogu Hernani zein jarraitzen duen ensegugile oparoenen zerrenda honetan. Baina eskasa du Hernanik, aspaldiko partez Valladolidekoen zelaian kokatuta, alboko sakea erdi irabazi ondoren, uztartze irekia antolatu dute Gipuzkoarrek, eta orain aurrelarien arteko jokoa, uztartze irekia, eskura zabaldu ezkerretara, eta baloiari eusteko ere magina bat lan gaur, bai Hernanik, bai Valladolide, baina momentuz Hernani ari da erasoan, agetatik 21 metrora, Valladoliden zelaian, El Salvadoren zelaian, eta, bueno, lehendik ez badira berotu, pixka bat ere, berotu nahian, baina ez modu egokian. Esan nahi dut, bueno, ukabilkada bat edo beste, gertatu dira, sarrealdiak. Gogoratu, kontaktuko kirola dela, hau, eta horrelakoak ekiditez da inerrexea izaten. Ea argi da pixkanaka lehen zatia aurreratzen, ordu erdia bete da oraintxe hor nunbait, eta Hernani erasoan, alboko sakearen bitartez, jokalarien bilketa, kilo askoko bilketa, han errekaldetik, eta hain justu, zelaian dagoen Hernaniko eskudu armarri esango genuke, hori adierazten duen parean izan da alboko sakea, baloia lurrera, baloia kontrolatzen magina bat lan badute, eta izango dute, aurrera begira ere, partidan zehar. Orain baloia puzelakoek hartuko dute, eta zigor kolpea gainera eragin Hernaniarren kontra. Esan dudan bezala, momentuz, ensegugileak espaldin badari dira ere, bueno, partidako garrantzitsunak, joko kolektiboa delako azken fina, baina Hernanik, hiru ensegu egin ditu Matxinko Jadok, erdiak, Hernaniarrak, eta bina ensegurekin daude berdinduta, Erik Egoñi eta Jose Luciano Abezia. Eta gero zerrenda luze xamar bat, ensegu bana egin dutenak, Ebret, Elosegi, Otaño, Pelaz, Otxotoren Iñaki, Mikel Pérez, Imaz, Bidegarai eta Di Filippo dira ensegu bana egin dutenak. Valladolideko dagokienez, 6 ensegu eginda da sailkapeneko buru taldean, Miguel Lainz, gaur 15koan ez den jokalaria 6 ensegurekin, eta bosnarekin daude Michael Walker Fitton, gaur jokatzen ari da, eta Henrik Christian Rust, gaur behintzat, 15ko hasierako 15koan ez. Jokalari asko dira, 14 bat, ensegu bat edo beste egin dutenak, Puzelako taldean. Zigor kolpe Hernaniren kontra, eta orain bai, Hernaniren zelaian kokatuta baloia suposatzen dugu, aukera ona delako, albora botatzeko, eta han eskasen bat edo bilatzeko. Azkeneko partidarekin alderatuta, keso sekundrakoarekin, gaur lehen lerroan falta dena kapitaina izan dena partida gehienetan, Beñat Iradi, hori, bueno, neurri batean, bada, esango genuke berritasuna, Beñat Iradik kapitaina ez gain partida gehiena jokatzen dituelako, eta arazo fisikoren bat badu, Beñat Iradik, nunbait, eta gaur ez da zerrendan. Tira,
argiak indartsu jotzen dute eta zorionez ikusteko aukera ona, ez garai batean bezala. Baloia Valladolidekoek eraso arriskutsa egiteko moduan dira eta eskuin aldera bideratu dute jokua. Orain aurrelari batek jaso du baloia, Garzia gen zuen ere eta uztartze irekia berriro aurrelariekin, bigarren hirugarren fasean baloia berdegunean eta bain irekiko du Ramosek eskuinaldea berriro, hegal aldera aurrelari batzuekin eta bale hori eutsi ahal izateko. Berriro Ramosek ezkerrera zabaldu du baloia eskurako jokoan eta Valladolideko onak izango dira, baina egoerak ez dio aukera hundirik ematen jokoari, eskuko jokoari esan nahi dut. Baina aldez aurretik zigur kolpea adierazi zeukan Mark Riera epaileak ez zartzierik horretan, ez askatzeagatik. Baloia baino gehiago plakatu bat zena ez askatzeagatik eta ondorioz zigur kolpea keinuaren arabera albora botako duena joko zabaltzaileak Martin Dutoit jokalaria. Eta horren ondorioz aukera ona dute, Espainiarrek alboko sake eskasa irabazi eta uzartze laxoa egin ondoren, metro batzuk irabazteko bultzaka horixe da gertatu dena, erdialdera baloia, jaurti duena Deloiok, eta oain epaileak ongi ikusi behar izan du, adierazteko, bestela ez baita erresa izango, ez orain, eta ez gero zein jokalari ari den jokoan, eta zeinek egin duen akatsa eta bestelakoak. Jendearen ikuslearen kopurari ez dizuko aipurik egin, baina, justo, gaur bada logiko ere, armail nagusia dago nonbait neurri batean beteta, eta gainontzeko zelaiaren ingurua nahiko utzik. Bizten da, badira, mila ekitaldi, beti izaten den bezala, eta horietako bat, hemen inguruan, Erranitik 10 kilometrora, Donostian, futbol partida Realak. Eta lehen nekanenek komentu duan bezala, etxean egoteko ere ez da, gaur bat ere txarra. Ea zelaira, landare zelaira urbildu denak, gauza interesgarri ikusteko apagadunea duen. Hiru asteko etenaldia izan du Heineken Ligak, Espainiako ohorezko maila nagusiko Heineken Ligak, gizonezkoanak, hain zuten ere. Gogoratu behar dugu, azaroaren 9an jokatu zutela Hernanik eta Jesosek, beraz, hori, 3 aste, eta azaroa bukatzeko, gaur azken eguna, azaren aroa, ea pikin bat konpontzen den Hernani momentuz, ez oso gaizki doakion partida. Emaitza huts eta 7 baita, eta, sailkapenean bigarren sailkape dagoen taldearen kontra, oraingo zeustari markagailu ez da gutxi, baina ezkerralderari dira jokatzen erasoan El Salvadorrekoak eta baita ensegu garbia egin ere. Tarte arrexarrek aurkitu dute eta eskura jokatuz ensegua, partidako bigarren ensegua. Zeinek egin du inigo? 10 jokalaria beraz, atzerritarrak Brock Kate Hooperrek. Nik egia esan, ingoz ez dakit zutik ere, baina ahoskatzen irakurri dugu 10 zenbaki joko zabaltzailea Brock Kate Hooper. Ez, barkatu. Hain zen, momentuz aurrean neukan Jesoseko jokalaria 10 baizen, Hooper baino ez. 10 da Dutoit, Martin Dutoit. Beraz, ikusi duz joko zabaltzaile Jesosekoa atzerritarra, Espainiatik kanpokoa,
eta Valladolideko 10 ere, joko zabaltzailea, hau ere, Espainiatik kanpokoa. Bistan da, badirela talde guztietan zera batzuk, postu batzuk, hobeto doazkienak nonbait esperientzia handia duten atzerritarrei, eta hori gertatzen da. Talde bakoitzak bilatzen du postu gakoak izan daitezkeen postuak, postu klabeak esaten dena, horiek ongi osatzea eta horrekin taldea konpontzea. Beraz, markagailuan huts eta 12 El Salvador aurretik. Huts eta 12 esan nahi dugu ez duelako asmatu agetaratzean. Eta dutoitek taldearen, El Salvador taldearen bigarren sego eginik, badakizue, lauen sego egiteagatiko gehigarrizko puntuara jasotzen dela, eta horren bila joango dira buru belarri pase arriskutsua, eta hasiera batean moztu dute Valladolidekoek, orain baloia okerez gaude, Pello Perez jaso du lurretik edo berdegunetik, baloiari hautsi, putzuaren gainealdean dihardute jokalariek, batzuk baloia entzi nahian erraniarrak eta besteak baloia lapurtu nahian Valladolidekoak. Orain, erasoko ostika da eta bikai jaso dute gibelean Valladolidekoek. Ezkerraldera zabaldute eskura, zulo handia dagoan, ailegatzen bada, baina ez da erretxe jokatzen eskura, eta kontuz, Carterrek baloia jaso du, zelaiaren erdiraino eramatea lortu du, orain kinu eginez barrualdea baloia eskura, eta ezkerre galetik badoa. Badoa ezkerre galetik hirugarren sego egiteko, eta kanpora atera da. Kanpora atera dute, enseio egiteko moduan zegoenean. Zein izan didazu, nio? Bale. Enseio egiteko puntuan egon dena, dutoit berriro. 10 zenbakia, joko zabaltzailea. Eskarrak hemen lantaldean egiten dugun lana. Eta nire begia ikusten ez dutena, Inigoren argazkiak bikainak. Ikusten du, dakusa, aldaketa bat egiteko asmotan diardu Hernanik, Meaza zelairatuko da, lehen lerroko Arroña, Lander Meaza. Ikusiko dugu zeinen ordez, Laister. Patxi Eguren, ondo. Patxi Eguren, beraz, Patxi Egurenen kiloa baino gehiago ditu Ander Meazak, eta horrek lehen lerroari sendotasuna emango dio. Ea ba, eskasa dute arriskutsua Valladolidekoek, baina lapurtu ezkero, Hernani duelako baloia bere esku, eta orain erdialdean, hilaratzearen erdialdean bikain jaso, eta kanpora albora. Eta lehen zatia hontan amaitu da. Huts eta 12 El Salvador talde aurretik bien seigu eginda. Aurreneko gogoratuko dugu, aurrelarien bitartez eginikoa, eta orain dela bizpahiru minutu, 37. minutuan, duitik eskura jokatuz, tartea bilatuz, ensegua Valladolidekoen alde. Esango genuke nagusitu dela bai jokoaren agintean, Valladolid bai zelaiaren okupazioan, eta eskuko jokoan ere baloi gehiago izan duela jokatzeko El Salvadorek. Baina, momentuz, Hernanik lortu du jokaldi arriskutsuei aurre egitea defentsarekin, eta momentuz, behin markagailuak hori erakusten du. Hernanik huts, Silverstone Valladolidek, El Salvadorrek, 12. Laister itzuliko gara berriro zuekin.
Hemen gaituze berriro landaretik bigarren zati aster delako. Gogoratuko dizugu, lehen zatia nola joan den emaitzari dagokionez. Huts eta 12 irten edo joan dela atxeden aldira Silver Store El Salvador Valladolidko taldea aurretik. Bien segu eginda huts eta 12. Eta orain Zelai galdatu eta lehen sakea, erdiko sakea Salvadorrek egingo du. Hain justu ere bere joko zabaltzailearekin. Martin Dutoit ensegu bat egin duen jokalariarekin. Edo berak egingo du erdiko sakea. Beraz, Mark Rierak eman dio txistuaren bitartez bigarren zatiari astapena. Baloia hasiera batean kontrolik gabe, baina Otxotorena jaso du, berdegunetik, aurrelarien arteko norgehiagoka, eta kasi partido osoan bezala bikainari dira. Valladolidko jokalariak gibeleko atzealdean, baloia jasotzen aurrera pasea dirazi du Riera epaileak Hernaniren alde. Ea ba. Baduen lortzerik Hernanik Salvadorren zelaian jardutea. Eta, markagailu ez da oraindik izugarri alde handikoa eta zeinek daki. Ensego bat egiteak, gero, nik esan gabere, biztan da, anima lezakela Hernaniko taldea. Lehen ohorezko mailako lehen partida irabazteko, 9. jardunaldikoa. Santiago Muñozek ezkerrek zabaldu du, eskura jokatu saiatzen behintzat Hernaniarrak, zelai erdian. Plakajea ez dela oso legala izan espresatu nahi du, adierazi nahi du hemengo zaleak. Zankoko jokoan ezkerre galetik, Valladolidkoak hor baloiaren bila joan, baina ensego izan daiteke, bai ez, ezkerre angulotxoan, ezker bandera etxoan da ensegua. Esan dugu, lehen ensegu astearekin animatuko zira Hernaniarrak, eta partidaren bigarren minutuan esango genuke. 5 eta 12 momentuz eskura jokatu eta ensegua. Hemen ezkerre galetik izan dela ensegua hori garbi dago. Eta momentuz behinepein ezkerraldean egindako enseguaren gatik lehen astapeneko 5 puntuak Hernani. Ezkerraldeko esango genuke Angelutxoan. Eta ezkerrean izan denez, izan liteke logikoa Mikel Bidegarai Lapurtarrak egin izana, ensegua, eta berari emango diogu. Bidegarai egindako ensegua. Tira ba. Pikin bat markagilon urbiltzeko, eta bide batez, bide honetik jarraitzeko asmo biziz Hernaniarrak. Bai baitu premia, talde gipuzkoarrak puntuak batzeko sailkapenean pixkanaka gorantz egiteko. Baloia behe aldetik ongi jaso dut Hernaniarrek, erasoari ekin ere bai, eskura, ezker aldetik. Han inguru artean ondik belarra ikusten da. Jose Mari Taberna duen babesle pankartatxoaren paren izan, markagailuaren gainean, eta baita drog lantegia ere. Horiek denboraldia neurri txiki batean edo handi batean, ekonomikoki babesten dute kluba, eta gauza bera, coach, Suaz Navar, enpresa lantegiak, Biator, Ekolan, prensa ere bada, babesle, El Diario Vasco, gero Arriatzu Barazkiak, Biatek,
zerrendatxo bat, klubak behar duen babesa emateko. Epailea bie bitartean, zelai erdian diardu jokoak, eta uztartze bildua adierazi du, momentuz behintzat Hernaniren zelaian. Bueno, ez dizuegu esan, baina gaur da, Hernani eta Salvador arteko partida gaur da jardunaldiko partida bakarra. 9. jardunaldiko partida jokatzen ari dena, hain justu ere 5 eta 12ko emaitzarekin, baina badira bihar beste jardunaldiko beste norgehiago, eta hoxek aipatuko dizkizuegu. 12:00 Alcobendas Madrilgo taldea, Bazko Rugby taldearen kontra, Santanderko taldearen kontra. Burgosko Ubu Kolina Klinikek Barça hartuko du etxean, San Amaro etxean, zelaian esan nahi dugu. Sanboianak eta Zientzias Cajasolek, horiek ere 12:00 jokatuko dute, Baliri Aleu zelaian. Eta 12:00 Pitima beranduxeago, Independiente Rugby Club Santanderko taldeak, Cisneros Madrilgo talde hartuko du San Roman zelaian. Eta azkenik, 12:00 hau ere, sailkapen burua den Brak Kesos Entrepinaresek, Gipuzkoako beste talde hartuko du. Ampo Ordizia, partida politia izan daiteke hau, Ordizia ongi dagolako kokatuta sailkapenean, liga ona egiten ari delako, eta Kesos, liderra delako, sailkapeneko burua delako, beraz, bihar erne jarraitzeko norgehiagoka aipatutako Brak Kesos Entrepinares eta Ampo Ordizia. Ampo Ordizia Rugby taldea. Gero aipatuko ditugu, urrengo jardunaldiko norgehiagokak eta Hernanik izango dituen hurbileko kontrarioa. Jokua zelai erdian, Goitikako baloia Hernaniren kontra egindakoa, jaurtitakoa, aurrera pasea, eta ondorioz, biztan da, Salvadorrek jarriko du jokoan norgehiagoka. Zan dezagun, baliatuz tartetxo hau, zein izango den urrengo jardunaldiko, hain justu ere 9. jardunaldiko norgehiagoka kopurua. Hasteko, zein jardunaldi dagokion aipatu beharra dago, gaur esan dugu 9. jardunaldiko partida dela, 10. jardunaldian, heldu den asteburuko norgehiagokak izango dira. Brak Kesos Entrepinares eta hiri bereko, hirikidea den Salvadorren kontra. Hau ere, partida garrantzitsua izango da, lehen postuari begira. Gero, 8an, aurreko partida bezalaxe, Bazko Rugby Hernani Club Rugby elkartea. Beraz, Hernani hurbil xamarreko kontrario izango du. 3. norgehiagoka, hau ere 8an, Barça eta Alcobendas. Ondoren, egun berean, 8an, Zientzias Cajasol Burgos taldeen arteko norgehiagoka izango da. Hori izan bezala, 12. jardunaldikoa eta azkeneko norgehiagoka, orain ez daukagu aurrean, ea ba, 10. jardunaldikoa esan dizuegu. Ampo Ordiziak etxean hartuko du, Ampo Ordizia Rugby elkarteak, hain justu ere, Independiente taldea, Santanderko taldea, Altamiran, hori momentuz ordua ez dago finkatuta, eguna 8 baldin bada, pentsatzeko 12an izango dela, baina ez daukagu, ez dauzkagu partida horien 10. jardunaldiko partiden
oraindik ordutegiak finkatuta, edo ordutegia finkatuta. Esan bezala, 12. jardunaldia eta 11. jardunaldian Hernaniri dagokionez, Barça taldea hartuko du, Landaren 15ean, abenduaren 15ean, 12:30. Partidari dagokionez, Valladolid jokatuz eskura, zelai erdialdean, orain lehen lerroko jokalaria tinko eutsi dio baloiari, baina hortxe zen Igor Etxeberria, lurrera botarazteko Valladolideko Jurado Nicolás Manuel Jurado. Baloia eskuan zuen jokalari sendo hori, baina orain Hernani bi aldaketa egingo ditu. Mikel Imaz zelairatuko da, alde batetik, eta bestetik Oker Espagaude, Abezia izan daiteke, bigarren lerroko jokalaria. Beraz, landutako jokaldia Hernaniarrek, alboko sakean, baloia ongi jaso, eta Uzartze irekian gainera zigor kolpea. Jakea behar dugu zelaian, haserrealdiak ohikoa izaten dira, baina lasaitasun pikin bat, eta halaxe gertatu da. Berriro jokoa. Hori da, ikusi nahi duguna inolako trabari gabe. Zalea ere ohartu da horretaz, eta animoak ematen. Berretxiko dugu, Hernanik egin duen bigarren aldaketa, edo aldaketetako bat, Abezia sartu da, meretzi zenbaki duena, Jose Luciano Abezia. Eta bestetik, ohikoa dena, Mikel Imaz, Kepa Mijangos, iaz ere aritu ziren, kasi gerrelego gabiak, daia aurrelarien artean, lekua pixkanaka hartuta, bi jokalari gazteak leku hartutari dira. Gaur 15 hasieran, Jesosen kontrako orain dela 3 asteko partidarekin alderatuta, Erik Goñi, Anartze Losegi, Santiago Muñoz, Iñaki Otaegi, Mikel Perezen ordez bete du gaur lekua, David Pelaz, Oskar Astarloa eta Eneko Noriega hasi dira astapenetik. Beraz, 7 berritasun orain dela 3 asteko partidarekin alderatuta. Astapeneko 15koari dagokionez, bistan da. Bueno, momentuz, Hernani gehixeago kokatuta, Valladoliden zelaian. Eta orain Uzartze erdia, Valladolideko Nicolás Manuel Jurado ikusiko du zelaia, eta laizter ikusiko dugu zein sartu den lehen lerroko postua eskuin edo azalkari postua osatzeko. Bien bitartean esan dezagun Uzartze irekia jarriko dela jokoan El Salvadorrek. Beraien 22 metroko lerroan, sartu bai, pasabidetik ongi garbi, Valladolid El Salvador bultza eta bultza, ama dozena bat metro irabazita eta epaia zera dirazi du, Hernanien kontrako zigor kolpea. Bigarren zatiko 14. minutua betetzear, eskasera botako du baloia, edo jaurtiko du El Salvadorrek, ez da atera, atzera hori denez aurrera jarraitzeko arazori gabe,
Eta Anar Zelosik jaurtitako baloi hori, jaso dute nola edo ala beltzek, puzelakoek, eta berriro ostika da, orain ere ostika da, baina errebotean, Hernani galdezak eta aurrera pasea ikusi du hemen jendeak, eta baloia beltzentzat, baina aurretik aurrera pasea ongi ikusi du epaileak, Riera epaileak. Esan dizuegu 10. jardunaldiko norgehiagokan Hernani kanpo jokatuko duela. Bazko Rubi taldearen kontra. Eta tira. Ez da aukera txarra. Punturen bat lortzeko. Eta albada gehiago. Hain zuzen ere. Bazko Rubi taldea. Sailkapeneko beko postetan diarduelako. 9. postetan hain zuzen ere. Hernani baino 8 puntu gehiago dituela. Bueno, 23. zenbakiari ikusten dugu argi eta garbi beltzen kamisetan. Eta 23 dagokio Miguel Lanz jokalariari. Beraz, aldaketa hori ere egina dute Valladolidekoek. Esan beharrik ez dago, bueno, zelaia hain pisutxoa egonik gain euritxua izanik eguraldia nola edo lasira baten jaso du baloia laintze, baina gero galdu eta aurrera erori zaio, ondorioz Hernaniren uztartze irekia. Hernaniren aldeko alegia. Bazko Rubi Klub Hernani Rubi Elkartea, Klub Rubi Elkartea, urrengo jardunaldiko norgehiagoka. Hain justu, 10. jardunaldiko norgehiagoka, Santanderren. Uztartze irekia. Hernani sartuko du pasabidetik. Eta bultza egin arren Valladolideko lortu dute nola edo ala ateratzea, auker ezpa gaude, baloia erori da, baina ez da aurrera paserik gertatu. Atzealdean Hernaniren zelaian kokatuta jokoa. Ensegulerrotik 12 metrora, eta Hernanik diardu baloiaren jabetzan. Baita ere, defentsako ostikada jodu. Okerrez bagaude Franco Di Filipok, bigarren zelaian zelairatu den Hernaniko jokalaria, jokali uztartze erdia, esango genuke. Eta eskuinaldean diardu orain jokoak, aurrelarien arteko, norgehiagoka, lokatza handia da, dagoeneko defentsako ostika deman dute Hernaniarrek, baina zaila, eskura jokatu nahi orain El Salvador, joko zabaltzailea tartean dela, Martin Dutoit jokalaria, era orain ostikada emateko pres jarri da, okerrez pagaude Fitzmons, baina baloiari euste lortu dute hasiera batean. Markagailu aldera zabaldu dute jokoa Valladolideko, badoa, pixkanaka, metrok egiten ari da El Salvador. Baina eskura jokatzea arriskutsua den badakigunez, normala gertatu da, aurrera pase egitea, baina Hernani da baloiaren jabe, plakaje zorrotza egin du Valladolideko David Barriosek, plakaje gogorra esan dugun bezala,
Hernanikoaren aurka, eta epaileak Mark Rierak uzartze bildua adierazi du. Uzartze bildua, pixkanaka, konturatuko zineten, irudietan dakusazuen bezala, gero eta gehi izango direla horrelako jokaldi motak, baloia erori egiten delako, ezin delako behar bezain ondo kontrolatu, eta uzartze bilduak bata bestaren atzetik gertatuko dira. Etenalditxoa jokoan, biztan da gero eta gehi izango dira gainera, lokatza aurpegian, garbitu beharra aurpegiak. Ea ze aginduak ematen dituzten entrenatzaileek ere, entzuten dugu hemendik. Lehen zatiko 20 minutua bete da, beraz erdia pasata, markagailuan oraindik ere aurretik El Salvador, baina ez du. Azken finean 7 puntu tanto direlako, baina jokoaren ekimena orain azken aldiko hontan El Salvadorrek du agintea, jokoaren agintea. Orain pixkanaka eskura jokatuz, orain aurrelariekin, baloia kontrol gabe diardu, beti ere Hernaniren zelaian. Eta tira, pixka bat presinia arintzeko, baliogarria zigor kolpea Hernaniaren alde. Zangoz bai, atera nahi izan albora, baina ez dute lortu Hernaniarrek, orain futboleko jokoa, goitikako jokoa, baloia gora eta buelta, gora eta berriro. Atzera erori zaionez, jokoan jarrai dezake, Valladolidko eta jokalariak. Eta baita talka gogorra egin ere, adierazia du Rierak zigorra, eta azkenean baloia lapurtza lortu du Hernanik. Valladolidkoen zelaian sartuta daude. Eguraldi freskoa eta euritxo den arren, jokalaria tarteka aupatak taldeari. Ea lortzen dugun berdinketa besterik ezpada ere. Hasiera batean. Eskura jokatzera bakete, baina Zangoz eskuine galera, hasiera batean ez du galeratu, bai Hernanik, entzaio izan daiteke, ailegatu egin da ia, baina ez zuen bukatu gainera, baloia lapurtu egin diote, Valladolidekoek, pena. Interesgarri izan zitekeen jokaldia, entzaioa amaitu izan balu, baina ez honek jokaldi honek ez du balio. Pena. Leit. Epailea Rierak Hernanin kontrako adierazpena egin du, eta orduan arriskoa momentuz urruntzeko aukera parada abagadunea Valladolidekoek, baina merezi zuen Hernanik sei hori egitea, eta pentsa berdinketa lortzeko aukera ederra galdu edo, bueno, ez du lortu Hernanik. Etenalditxo jokoan. Baditugu Hernanien aldaketa pare bat behin, pixkana denak segurazki jarriko ditu jokoan Patrick Polidor entrenatzaileak.
Ugaitz Otaño sartu da, zelairatu da. Bestetik Einar Arratibel ere, zelairatu da. Ez dute lortu Valladolidikoek albora ateratzea baloia, beraz, Hernani erasoan baita metro batzuk irabazi ere. Ea ba. Ugaitz Otaño, Einar Arratibel, Lander Meaza, Abezia, Mikel Imaz, Gorka Igarteburu, behintzat sartu direnak, zelairatu direnak Hernaniaren aldetik, bigarren zati honetan. Ikusten duzen bezala, jokoa pixkanaka moteldu egin da, etenaldi gehiago. Zelaiaren jabetza bigarren zati honetan, bueno, nahiko parekoa dela, bien aldetik. Baloiaren jabetza ere, pixka bat lehen zatiarekin alderatuta orekatu da. Ea ba, Valladolid erdi paretik Hernaniaren zelaira sartua, baina Gipuzkoarren aldeko jokaldia izango da ondokoa. Hogeita zazpigarren minutua bete da bigarren zati honetan. Ikusi duzu pixko bate etenalditxoak luzeagoa direla, une honetan, eta guk baliatzen dugu katzetxoiek, zenbait gauza apuntatzeko, gero zuei komentatu ahal izateko. Esan dezagun, lehen aipatu dugun bezala, El Salvadorrek jokatutako 8 partidatik 7 garaipen lortu dituela eta bate galdu duela. Partida bate galdu duela. Eta Hernanik, lehen esan dugunez, partida jokatutako 8 partida galdu ditu. Aipagarria bestatetik, El Salvador esan dugunen arabera, eta Gipuzkoako beste taldearekin alderatuta, berain artean jokatutako norgehiagoka, puntu bateko aldeaz gertatu zela, El Salvadorren alde, 36 eta 35. Hori, laugarren jardunaldia gertatu zen. Oderek adierazten digur, sailkapen lekuetan, aitzineko daztapeneko taldeen artean ez dagoela alde handirik. Eta edozeinek edozein momentutan lor dezakela garaipenen bat. Ea tenaldi luzeska oraintxe gertatzen ari dena. Hernani jokoan, jarri dezagun partidaren kontaketarekin. Gibeletik hasi jokatzen, etenaldiak, defensa zorrotza El Salvadorrek, hala ere jarraitzen du Hernanik baloianen jabe izaten. El Salvadorreko Pablo Medina ere zelairatu berri da, eta berak jarri du jokoan orain jokaldia.
Uztartze irekia, Medina. Eta gainera esan nuen, baloia beraien alde dutela. Valladolidekoek berriro Medina jarri du pasea baloia kidearen eskuetan. Eta orain saiatuko da eskura jokatzen Valladolid, tarteak egin, aurrelariekin, zuloak bilatu, baina baloiari eutsiz, lurrea erori arren eskuinaldera orain jokoa. Ea suerteri badauka Hernanik eta eskuko jokaldi hauetako batean baloia lapurtu eta saia lortzeko moduan den. Baina ez, atzera, pixkanaka, Hernani. Esan behar dizu hori pixkatari duela, baina ez lehen geneukan zapar mardul hori. Amabos metrora, ensego lerrotik 15 metrora, Silvester Estor, El Salvador, taldea. Aurrelarien bitartez hasiera batean baloia eraman nahian. Eskuinaldera. Erasoaren eskuinaldera esan nahi genuen. Han parean ikusiko dituzue, beste babesle batzuk. Zintzarri. Gasolindegia abia, Gorospel. Ikusiko duzuen bezala irudietan, ja, uste kolore bakarra dela, kamiseta beltza. Eta zorionez, Valladolidekoek zenbaki handia dute, nabarmentzeko. Baina baloia aurrera daramate, eskura, ensegu lerrotik 15 metrora hor nun bait, Hernani ensegu lerrotik, esan nahi genuen. Uztartze irekia, pizkener bat, eta azkenean lapurtu egin dut Hernaniarrek, baloia eskuetan, eta Zangoz Pello Perezek, atera behar, baloia jaso gibelean Valladolidek, kontraerasoan, baina lortu dazko momentu kamisetatik heldu ahal izatea, eta etetea momentu batez erasoa, baina uztartze irekia antolatu ondoren, baloia lokaztetik jaso, beti ere Hernanien zelaian Valladolidekoak, erasoan. Hogeita mabigarren minutua beteta jadanik, eta momentuz behintzat arriskua pixka bateten, berarazi, eta Hernanik jarriko du jokoan. Entzuntzazue zalearen animoak. Entzun itzazue. Eten aldi iruzeska, baina bueno, hau pensatuko duzen bezala edo kirola pikin bat ulertzen duzuenok ikusiko duzu horrelako kirol batean eta zelaia dagoen bezala izanik, momentuak behar dira garbitzeko, txukuntzeko, eztarria bustitzeko, baina Hernanik ez dago denbora galtzerik, atzetik delako markagailuan, eta ezin da oztu markagailuan aurrean egin beharrean aurkitu ezkero. Bultzada bortitza Valladolidek eta epaileak Hernanien kontrako zigor kolpea adierazi du. Ez dakigu legez edo ez, baina zigor kolpea Hernanien kontra.
zazpi tantoko aldea dagoenez, biztan da, jokalariek eta erraniko zaleek nahi dute jokoan has dedin, joko berraz dadin neurri batean, baina momentuz Hernaniren eremuan diardu jokoak, Valladolidek sartu du pasabidean baloia, Valladolideko joko zabaltzaileak, edo uztartze erdiago eta esan da, Medinak, eta ikusten duze nasketa ondi xamarra dela, baina Valladolid jarraitzen duela tinko eta sendo baloia eramaten aurrerantz, hagen azpia ia, 8-10 metrora, Valladolidekoak erasoan, El Salvador erasoan, ikusi ere apenas egiten dugun hemendik, armailetik. Eskuinaldera zabaldu dute jokoa, Valladolidekoek eta arriskutsua izan daiteke jokaldi hori, albo-alboan delako jokaldia, baina oso hurbil, ensegulerrutik dozen erdi bat metrora. Saiatuko dira segurazki eskura jokatzen aurrelariekin, tartea bilatu nahian. Gutxi falta zaie, egia esateko. Aurrera jarraitzen dute, eta ensegulerroan daude jadanik. Hortxe, epaia ea zer ikusten duen, ez da erresa izango berarentzat, Riera epaiarentzat, baina baloi eskutan eraman dute Valladolidkoek eta ensegua. Partidako 3. ensegua, eta hain justu 36. minutuan. 5 eta 17. Erasoaren eskuinaldean. Ez da zeinek egin duen. Ja, hemen horre, espalin bada gure gandik gertu, zaitzen ikustea. Bueno, kontua dela, 5 eta 17 markagailuan. Eta ia, aurrera doanez norgeioka, eta baita erlojoa ere, gero eta zailago, gaur, Hernanik punturik lortzea, ez defensakoa eta zenseguekin lortutakoa. Ea, Valladolid berriz nahiko du partido irabazi, eta gainera, 4-6 egiteagatiko gehigarrizko puntua. Ez du transformatu, ez du gauzatu, eta ondorioz 5 eta 17 El Salvador aurretik. Alboko sake beraz, han txintxua eta adarra babesleen pankartaren parean, eskuinaldean, Urumea ibaiaren aldetik. Eten alditxo indugu, tarteka jendari gustatzen zaio, kontrarioak zen botatako jokalaria dituen, eta gaurko 15-koen, 7 jokalari behintzat, Espainiatik kanpokoak ditu El Salvador Valladolidek. El Salvador Valladolidkoa, baloia lapurtu dute Hernaniarrek, eta zelaia erdiraino ailegatu gara. Ez idazio galdetu zein,
baina baloia kontrol gabe. Epaileak ikusi duen edo marrazeina ikusi duen zerbait adierazgarria, falta aldetik dagokienez, bestela alboko sakea izango da. Jatorrizko bi ingeles ditu El Salvadorrek, Carter eta Walker Fitton. Dutoitze Hegoafrikarra da, Jurado Argentinarra, Fitzman jokatzen ari da, baina ez dakigu zein nazionalitatekoa den, eta Zelanda Berriko bi behinepein baditu El Salvadorrek. Teu gaur jokatzen ari diren artean, Teu eta Warroch izeneko jokalaria. Beraz, 6-8, hor nun bait. One right. Alboko sakea, eskasa. Euriak ez duetenik, naiz eta orain ez duen horren besteari. Eskasa alboko sakean zer gertatzen den. Ilaratuta jokalariak denak. Eta hori, hemendik ikusita behinepein nabarmena izan da. Ez dela izan oso sake legala Valladolidkoen alde jaurti duela baloia, esan nahi dugu. Ikus dezagun zenba geratzen den, berez ordutegi legalari dagokionez, amaitutzat behar luke norgehiagoka, baina etenaldi disente izan da, eta nik uste dut 3 minutu gehiago luzatuko duela norgehiagoka. 5 eta 17 El Salvador, aitzinetik, aldaketa hundirik ez bada, El Salvadorrek 9 partidetatik 7 irabaziko ditu. Eta Hernani jarraituko du, zoritxarrez, partidarik irabazi gabe. Esan bezala El Salvadorrek, momentuz partida irabaztegatiko 4 puntua ditu, 34. Eta Hernanik, defentsako punturik lortu ez duenez, 3rekin geratuko da. Partida amaitzear dela. Eta hasi bezala, euriarekin amaituko da norgehiagoka, Hernanien kontrako ziurkolpea dirazi du epaileak, eta honekin uste dut amaitutzat emango duela, edo laizter amaituko duela epaileak norgehiagoka. Zalea ez da kontent, epailearen erabakiarekin, 10 metro gehiago agindu dituelako Hernanien kontra. Eta zuzenean, albora jaurti dute Espainiarrek baloi hori. Hortaz, 9 partida jokatu eta 7. garaipena izango du El Salvadorrek. Esan dizu, gorko 9. jardunaldian, soilik partida bat jokatzen ari dira larunbat honetan, hain zuzen landaren diarduena. El Salvadorrek aurretik duen, markagailua aurretik duen taldea da. Eta gero askar bukatuko dugunez, kontatzeko edo laburtzeko gauza askorez baitaka partidu honek. Esan genezake, Valladolidek El Salvadorrek lehen zatian agindu duela, eta horri etekin atera diola, eta huts eta 12 aurreratu duela. Beraz, honek esan nahi du, bigarren zatian, soilik entsegu bat egin dutela Puzelarrek, Espainiakoek. Orain, laugarrenaren bila dihardute
etengabe Valladolidekoek, horrek emango bailioke gehigarrizko puntu bat, jendeak esaten duen bezala bonusa, gehigarrizko puntua, eta horren bila amaitu arte jarraituko du, orain, eten egin du jokoa epaileak, han lehen ez dugu aipatu, baina biztan ikusten duzu, babeslea autosuediare, klubaren babeslea dela. Zintzarri taberna bezala exe, eta Karabel gasolindegi, hemen landaretik ez oso urrun dagoen gasolindegia. Denak klubaren alde, denak kluba babestu nahian, eta neurri handi batean, orain gauzak ongi ez zirela, taldearen sailkapenari dagokionez, babesle hauek ezinbesteko dira. Bi eskura, bi kain hartu dute El Salvadorreko baloi eta baloia gordez, ustartxela xoan, dortokarena egiteko asmoarekin, baina ez da erresa, bai, aurrean kilo desente dituzte, eta hori baliatu nahi dute, Puzelarrek, partidaren laugarren esego egiteko, baina ez, momentuz, Hernaniari da defensan. Defensan ongi, gutxienez, saihestuz eta gainera, laborario lapurtuz, eskora jokatuz arriskua hartuz, eta orain zango kostika da hemen eskuin aldetik. Hasieran bai, erori zaio, baina atzera, eta berriro berak hartu du, egalean zegoen jokalariak. Osatu dute hor horma, Valladolidekoek, batez ere, jokalari handia dituelako, Daniel Barrios beste amairu zenbakia, Carter, hori denak, atzean jokatu horren handia dira. Hernani baloia irabazi, baina baloi hori kontrolatzen lagunok neke ederra. Ostiko zeraman behar baloia alik eta urrunen, eta alboko sakera. Baloia atera eginda, eta segurazki, epaileak, amaitutzat eman du norgehiagoka, amaitutzat eman du 9. jardunaldiko partida hau, amaitutzat eman du Mark Riera epaileak. Kiroltasunez, zerkalagurtzen, beraiek ere zute jakingo zeintzu dire, baina tira. Eskua eman, eta egia esan, adierazgarria dira irudiak. Talde bakarra da zelaian, beltza, All Black, Zelanda Berria. Bueno, labur pentsoa egingo dugu. 9. jardunaliko norgehiagoka izan da, Espainiako Ohorezko Heineken Ligako norgehiago hemen Landare zelaian, Landare lokaztuan. El Salvadorrek Ligako 7. garaipena lortu Hernaniren kontra, beraz Hernani geratuko da partidarik irabazi gabe, momentuz. Hastapen 15. minutuan aurreratu da El Salvadorren seguarekin, aurrelarik eginiko seguarekin, 7 huts, transformazioarekin. 37. minutuan Dutoit Hegoafrikarrak egindu bigarren segua, taldearentzako bigarren segua, eta atsedenaldira huts eta 12. Bigarren zati hasi eta bigarren minutuan eginduen segua Hernanik eskura eta ezkerraldeko Angelutxoan egindut Hernaniarreken segua, baina 36. minutuan hor nonbait egindu El Salvadorrek partidako 3. ensegua eskuinaldean, eskura jokatuz, eta horrekin 5 eta 17 markagailuan nagusi El Salvador. Ohiko moduan Hernaniko jokalariek zalei eskertuz egindako laguntza, emandako laguntza, eta gogoratu bi gauzatxo. Alde batetik, Hamargarren jardunaldiko norgehiagoka Hernanik Santanderren egingo duela Batko Rugby Club taldearen kontra heldu den igandean, ez bihar, jakina, heldu den igandean baizik.
ohiko pasabidea egin eta elkar agurtu, hori da partidaren azken irudia. Josemari Taberna ere aurrez aurre dugu, pasabidearen aurrez aurre laguntzailea. Eta oain segurazki, askok edo Zintzarri Tabernara, edo Josemari Tabernara, eskarria freskatzea. Entzuten duzue, zaleak Erraniarrak animatzen ditu eta alderantziz ere bai. Aldena egin dutelako, jokalari guztiek, baldintza gogor hauetan, zelaia lokaztuan eta jokalariek dena eman dute kirola horretarako delako, dena emateko eta alba irabazi, baina gaur Erranik ez du irabazi. Beraz, urrengo jardunaldian beharko du izan, Batko taldearen kontra heldu den asteburuan. Lantaldearen partetik esker onak eman eta urrengo norgehiagoka landaren izango den urrengo norgehiagoka arte hain zuzen ere 11. jardunaldiko norgehiagoka izango du Erranik etxean 15ean Barça Rubi taldearen kontra. 12:30 hemen Landare zelaian, beraz urrengo hitzordua Landaren. Bartxaren kontrako partida aurrez, ikusgarri izan daitekeena, norgehiagoka parekatua, eta esan bezala, gure partetik, esanez Erranik jarraitzen duela partida irabazi gabe, ongi izan, atseden hartu, eta urrengo arte jokalariek irudiak ikusiz, elkar hartuz, eta elkarri gauzak esanez, eta animoak aurrera jarraitzeko esanez. Irudi horiekin utziko dugu gaurko emanaldia, eta 2 aste barru hemen elkar ikusiko dugu Bartzelonaren kontrako norgehiagokan.